Euskara jokatuko dugu, euskara noa. Zer bekat duzu hemen? Zer? Gaur da, gertuan dara? Bai. Ez zen zuten? Begira gaur? Hala! Guazen, bera? Bai, zizimako duga. Naukazu, baina ez naiz bakarra. Elkartu zaitez gurekin, eta mundua bat izango da. Imagine no possession. I wonder if you can. No need for greed or anger. I broke the oath of man. Demagotenok mundua partekatzen dugula. Baina ez naiz bakarra. Elkartu zaitez gurekin, eta mundua bat izango da. Speakerra hastera doa, laugarren edizioa da urtengoa, eta animoz jantzita, pozez gainezka etorri gera guztiok. Lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkiegu hor mailetan gaiak prestatzen ibili direnei. Beraz, txalo bat izlarientzat! Txalo handi bat! Joango gara mai batzuk ikustera eta ea ze dagoen hortik. Ez uste prestatzen, izan nahi dizuena da hor gauza eskolak dituela soilik gauza praktikoak irakatsi behar dituela gauza pilo bat oso praktikoak zuzenean ez direnak, baina burua antolatzen eta munduari begiratzen laguntzen dutenak. Vale, kaixo, zer moduz? Ondo. Gustatu zaizu ekintza edo? Bai, oso interesgarria iruditu zait eta bueno, gure hezkuntzarako horrelako tailerak gehiago egin behar dira. Bai, hori esango nizun, zuretzako informazioa erabilgarri eruditu zaizu edo? Bueno, nire ustez, beste ikastolako edo kurtsoko pertsonekin honako hiztunaldiak izatea oso baliagarria da, guztiok gure ikuspuntegoa adierazi aldugulako libreki. Handik zatozte? Ekialdetik. Eta gustatzen zaizu ekintza hau? Bai, nahiko interesgarria da. Osea, ideia ondo dago, gertatzen da gian taldeak geratzen dira komo oso handiak eta orduan berrepikatzen dira denbora oso ideia berdinak, baina ideia ondo dago. Berdin. Eta aldatzekotan zerbait aldatzeko zenukete? No sé. Talde gehiago egin, talde txikiagoak eta gai zehatzekin. Bueno, hemen gaude Iban irakaslearekin, zer iruditzen zaizu Speaker Cornerra? Oso ekintza polita,
eta interesgarria, claro, ni antolatzen dut, zer esango dut. Ni naiz antolatzaileetako bat eta oso polita eta oso interesgarria. Kaixo, ze pentsatzen duzu dinamika honetaz? Jo, iruditzen zait primerakoa, da lehenengo aldia ikusten dudana eta oso pozik nago ikusten dudanarekin. Eta uste duzu zure ikastetxean egin aldela? Hori izango zen asmoa, bai, animatzen badira ikasleak, ea zer esaten duten honen ostean. Eskerrik asko. Zuei. Urte honetan, zer iruditu zaizu? Urte honetan, oso ondo ari dela ateratzen, beti bezain bizi ikusten dugu, baina gainea jende gehiagorekin, orduan postez gainezka gaude. Besteak baino beto edo? Gauza batzuetan bai, gauza batzuetan aurrera egin dugu. Speakerra gero eta iniziatiba zabalagoa gertatzen ari da, horretik jendea etorri zaigu kanpotik, ekialdekoak etorri zaizkigu, jendea ere mentalizatuago dago, jetxi dira guztiak, batxilerren zebiltzan guztian, baita diberrekoak ere, eta denak ari dira parte hartzen gustora. Eta eztabaida bukatzen denean beste hasten da.